Saiatu garbitzen tematu markarik ez uzten. Indartu leiotatea lokatzari lekurik ez uzten. Bizitza aipatu da, behin baino gehiagotan, hemen entzun ditugun gauzen artean. Bizirik gaude eta bizitza dago, eta uste dut azaroaren lauak ere hori izan behar duela, ezta? Kezkagarria da gertatzen ari dena, gertatzen ari dena euskararekin, baina uste dut olatu erreakzionario oso baten parte dela hau guztia. Eta orokorrean gu denon bizitzen kontra dela. Bizitzen kontra, hizkuntz eskubideen kontra, hizkuntza aniztasunaren kontra, justizia sozialaren kontra, bizikidetzaren kontra. Beraz, hasieran pentsatuta neukan esatea horren aurrean esi bat egin behar dugula, ezta? Azaroaren lauan Bilbon. Dugunakoek erakutsi diguten hau ikusita, behar bada hobe dugu sokadantza bat eratu. Eta sokadantza hori izan dadila, eskuz esku, zubi bat, ba, ez etorkizun batera, baizik eta bihar oparoago batera. Eskerrik asko.